Kaixo egun, Eusko Jaurlaritzako telelaguntza zerbitzu inigo naiz. Zertan lagundu leizke, Roberto? Bai? Erointzia da. Ta nun eroizia komunien? Baina ondo zaude? Odolao zerbait daukezu? Ez. Golpie da. Baina altxatzeko monut zaude? Ez. Zer zaude, bainera barruen? Kanpoa eroizea. Vale. Purueneo golpik hartu ezu? Ez, aldakan. Vale. Baina ondo zaude, o golpe bat da, o zuk zeustezu? Vale. Ezintzea altxau, baina golpe bat. Vale. Bueno, Roberto, gauza bat ingo dugu. Hemen ikustet Xabat zure hiloba, zeure portarien biziala. Orduan, segundu baten utzingo zaitut, behar deitzeko, aber etxein harrapatzeten eta zure nahi jotzeko laguntzea, bale? Segundu bat, Segitun jartzen naiz, zurekin, Kaixo egunon, Xabat, bitu Eusko Jaurlaritzako telelaguntza zerbitzutik deitzizut, inigo naiz, oantxe hitzen dut Roberto zure osabakin, eta eroin da etxien, bai? Bai, lasai, ez da zerre pasatzen, baina eroin da, eta komunien dao, eta ezin altxauta. Bai, behak aipatzeu golpe bat dala, baina dana dala nahi joet iotxaren mazea eta laguntzaren mezu, bale? Behin eskerrik asko txarte, bai, utzite zaitut behakin nauta, Bai, Roberto, bai, oantxe Xabat gora diju, Gora bidien ontxe behakin hitzein dut, eta esatezin justu erosketak itetik zatorrela, eta oantxe hilotzeala, bale? Ze portalien harrapau dut. Xabat, bai, Roberto gintzaude? Bai, oso ondo Roberto, bai, lasai. Xabat, zer moz ikustezu zure osaba? Bai, golpie. Bai, zu behakin gelditzeko aukeri daukezu? Bai, bueno, nahi joet, Bai, zuk ustezu ambulantzi bat edo medikun bat edo zerbait berkoula? Ez iritze ezu. Bueno, bazpaerenik inzidentzi guztia jasotzet, dana dala, gaur arratzaldien berriz edituko izugu, jakiteko aber nola doan, Roberto, bale? Bai. Egon, segundu bat, Bale. Bai? Bale, oso ondo. Bale, eskerrik asko, Bueno, Roberto, venga, animo, Hor Xabat daukezu eta aprobetxeo Xabatek intza dela, bale? Venga, egun neuki eta badakizu, eta 4 ordu 72 ostegun hemen gaituzula, bale? Venga, eskerrik asko, aio.